Kaixo, hemen gaude, badakizue, Gipuzkoako Euskal Pelota Federazioa, aurten, 2025 urtean, 100 urte betetzen dituena, eta urte horren barruan, ekintza ezberdinak antolatu ditugu. Eta gaur nahi dugu aurkeztu, ekintza berezi bat, dala karta sorta bat, nun hemen Euskal Pilotako modalidade guztixak reflejauta daude. Eta, karta sorta honen egili hemen dakau, dala Dani Carballo, eta beak emango dugu pixkat honen berri. Helburua izan da, pilota jokamolde guztien ondarea ezagutaraztea, zabaltzea, ja ezagutze espaldin bada, behinepen oroigarri bezala izateko, eta kartatan erabili da guk ezagutze ditugun karten eredua eta lau figura diferente daude, eta lau figura horiek landu dira erramientetan eta kopetan oinarrituta. Oain pixkat ikusiko txegu. Bastuak deitze jaunak edo izango zean palak, eta pala jokaldiak, gero ezpatei daukina xisterak eta guanteak, eta horiei lotuta dauden jokamoldeak, eta gero kopak izango liake txapelketak, eta txapelketa daude bai espazio diferentetan, eta bai modalideak edo espezialide diferentetan, eta urriena izango zen, denei amankomunean dauden pilotak. Eta piloten izenak, modalidade ezberdinetakoak eta bakoitzai guztiak. Atzekaldian azaleko irudi berdina erabili da eta logoa ere badauka 100 urterreko oroigarri bezala. Sarreran daude bi azalpen, nondik datozen, 16. mendeko jokua da, naipe jokua, eta guk esku artean gehien erabiltzen dituguna dira marka konkretu batekoak, baina modelo diferente asko daude, eta guk ere azkenean pelota jokoa da eta karta jokoetan oinarritu nahi genuen. Zorionak, Gipuzkoako Federazioa. Hori da, eta hau egiz esan gelditzuko da oroigarri bezala hemen, 100. urte hurrena reflejatzen, eta oroigarri bat izango da ekintza ezberdinak, kantoratzean ekintza ezberdinetan banatzeko ere.